Kaixo, eta ongi etorri aurtengo ziagogako bigarren saiora. Gaur postasuna ekarri dugu, asteburu hontan lehenengo postu bat, eta bigarrena gutxigatik beste bandera bat ekartze dugu igandean. Gaurko bi inbitatuak, Beñat, aurreko eguneko berdinak dira, eta Kalixa, ze muzo bete, ondo? Ondo, posik ez? Dode, bai. Zu gehiago, ez? Bai, posik. Lehenengo aldia, San Miguel Ligako aurrenalari bezala bandera bat irabazten dezutela eta Hondarribiko jendeekin ospatzen dezutela. Zure kasuan. Bai, aurreko astean esaten genuen birugarren postu lortu genitula eta aste honetan salto bat eman nahi genuela. Eta lortu dugu, aste honetan oso ondo ibili gara, espero genuena baino hobeto, eta oso posik. Taldea ondo ibiltzen, aldaketa batzuk eginda gainera, eta bi egunetan oso ondo ibiltzen. Pena igandean bigarren postuari zentesima bati, baina oso posikala ere, puntuak kentzen hori eta horrela jarraitzeko asmoakin. Regatetan ikusten da gustora dabilela kuadrilla eta gainera, orain Beñatek esan duena, ez? Bi regatetan hori 10 segundu kendu dizkiote, aurreko astean komentatzen genuen hori oso fuerte zebilela. Sentsazio horiek geroz eta hobeagoak dira eta oraindik liga asko geratzen da eta bakarrik 2 puntura daude sailkapen nagusia. Noleko ez duzu zuk, Kalixa? Bai, batez ere zuk aipatzen duzuna, ez? Edabide batzuetan aipatzen zuten Orio eta Urdaibai arteko lehia izango zela, ez? Batzuk esaten zuten Oriok ez usteko horik baldin bazauden, liga bere esku zegoela, ez da. Astebukara hontan ikusi da, benetan Hondarribiak kriston paso aurrera emandula, eta bai esango nuke agian Hondarribi eta Orion bilen tartean izango dela, ez aurtengo liga San Miguel hau. Esaten genuen aurreko igandean 5 segundutara bakarrik garaipenetik, eta benetan ni aukera izan nuen Pedreñako estropada ikusi, atzo pasaian ginen ordu berdinean, mino ikusi nuena telebistatik, ikusten zen botia traineru oso ondo juten zenla, esen bat ere mugitzen eta oso azkar juten zela. Eta bai, esan dugunez, ja 2 puntutara, egila da, pauso handi bat eman dugula goraka. Horreko estan komentatu genuen, bai, Pedreñako regata eta Euskola Belekoa diferenteak zidala ze Pedreñako marea berezitasunak zuen eta 2 regatetan lehen postuetan Hondarribi biltzea erakargarria da, ez? Eta nola ibili diren ikustea. Bai, hor ikusten da, bai itsasoan edo bai urlasaietan Hondarribia hor dagola, ez? Aste bat bakarri pasada eta ikusi dugu benetan Pedreñako eremu horretan benetan oso azkar ibili zirela eta bai atzo olaturekin, Kontxa eremuan zaila dela, eremu bat gainera akuarium parian irteera dago, barran, eta hor ja ondo hasi behar duzu hasieratik arraunketa on batekin, eta hor ikusi zen ere bai Hondarribia, bai larun batean, bai igandean goigoian egon dela. Garrantzitsua da, ze Oriok ez zuen regata txarra egin, eta 10 segundo aurten hori ateratzea zaila izango da. Bai, egia estropadan da, berdintasun handia dagoela, 5 estropa eta 4 irabazle desberdin dagoela, eta egun batean batek faiatzen badu eta edo bat pixkatu ditu biltzen bada, horrek egin gula aurrera edo atzera. Hori autor da bai, 2 egunetan elkarrekin ibili da eta asteburu honetan gure kasu izan da aurrera ibili gerela. Baina hurrengo astean ez digu aseguratzen aurrean ibiliko garenik, así que ikusiko da. Segura eski hori guk ditugun asteburu gau esela, eta beti berdin jarraitu behar da, ondo lanean, eta saiatu beti gauzak berdin egiten. Gainera, aste honetan Oriok etxean jolasten du igandean, Orioko bandera dago. Ze hor irabaztea motivazio izango litzateke, ez? Bai, beti nahi izaten dugu irabaztea, baina Oriorekin lehian bagaude, bere etxean irabaztea, beti da erakargarriagoa.
baina, bueno, beti bandera bat gehiago da, puntu berdina banatzen dira, así que berdina da. Bueno, Galixa aurreko egunean aipatu genuen profezia ezen bete, no? Hondarribik bek, bueno, laugarren postu bat eta hirugarren postu bat lortu du asteburu hontan. Kontatu guzu pixkat. Bai, laugarren postu hori, bueno, arazo batzuk izan genituen lehenengo luzean, espaldekoarekin, benetan, bueno, lehenengo luzea oso txarra izan zen, 20 segundo galdu genituen. Bino gero, beste 3 luzetan, 11-12 segundo bakarrik galdu genitula. Orduan horrek esan nahi du, burrukatu genuela, naizta atzetik joan. Eta, bueno, laugarren luzea polita izan zen, 3. ere bai, 2. denbora honena egin genuen. Beraz, bueno, atzetik aurrera egin genuen, eta, bueno, laugarrenak. Eta igandean, bueno, atera ginen, gure euneko eunea egitera, eta, bueno, oso ondo ibili ginen, lehenengo 2 luzetan aurretikan, 2. ziabogan deustokin batian ginen, bino, bueno, gero 3. 3-4 segundu atzetikan, eta azkeneko luzean, sartu ziduten diferentzia pixka bat, hori ikusi zen, beraiek ere bai deusto, bai Zarautz oso forte, oso indartsu daudela. Bueno, gu jarraitu behar dugu gure helburuarekin, astero, gure euneko eunea ematera, eta, bueno, sorte pixkat badaukagun eta pixka gorago egoten garen, noiz benka. Komentatzen zenutena, ez? 4 bote dira aurrean daudenak, eta 4 bote horietatik 4ak oso kompetitiboak dira, eta itxasoren baldintzaren bat baldinez badago edo beti lehia gogorra egongo da, ez? Bai, larun batean gainera, lehenengo denbora honena lehenengo ziabogan narkotek zeukan, gero 2. aintzula, ez? Egia da, tanda-tanda, atzo gertatu zen, kaikurekin ikusi genuen ere bai, ez? Beste txanda baldin bazaude, agian aldaketak edo. Zaila da gure sailkapen, gure ligan beste txanda batean egotea, gure kasuan, nik uste dut, oso gaizki egin beharko genula estropadaren bat, normalian horrezko txandan egongo era, eta zuk aipatzen duzun bezala, bai salida on bat egiten baduzu eta horretik ikusten baduzu zure burua agian handitzen zea pixka bat, edo atzetikan, edo kaliak, edo egia da, berdintasun handia dagola, gu saiatuko gera ikasten eta gure euneko eunea ematen estropadero. Bueno, voltatuko gera San Migueli gara. Aste honetan, aste fisikoa izango da, ze 3 regata izango dituzue. Lehenengoa Gipuzkoako saria banatzen dena ez, Zumaian, 2. Pasai Donibanen, eta ja komentatu duguna Orion. Nola ikuste duzu aste hau? Bueno, gogoakin, asteburuko estropak eta emaitzak animoak emate dute, eta 7 egunetan, 9 egunetan 5 estropa dukitzea baita, eskanso gutxiko eta rotazioak egiteko eta normalean rotazioak egiteko aukera ona. Eta ikusiko dugu, txapelketak astea, baita izaten da helburu bat, nahiko garrantzitsua, eta, moral onarekin iristen gera, asteburuko emaitzekin, eta ahalik eta horren egitea. Bi favoritoak Orio eta Hondarribia izango dira Gipuzkoako txapelketa honetan? Bueno, a priori bai, binon, gero ikusi behar da, Zumaia ere bai eremu berezia da, olatua baldin badago, pixkaz kostautikan etortzen da, eta hori ikusi ditugu batzutan barruko kaliak agian pixka gehiago etortzen direla. Ez nuke horren garbi esango, baina agia da orain arte ikusi duguna behintzat, diola hori jotan jarbi pixkat punto bat goitik daudela. Baina jokatu behar da. 3 regata izanik, rotazio gehiago egiteko unea izango da, eta Hondarribia betik pasadiren gazteak Ama Guadalupeko traineran izateko aukera. Bai, orain arte pixkat Mikelek hori egin du ez, aldaketa batzuk, igandetan agian pixka gehiago, larun batean Marizku, aurreko urtean 2. traineruan egon zena, Beñat eta Gutz eta Xagarrekin batera egon dena, eta lortuzun debuta eta bandera. Hori, borobila, benetan borobila. Eta, nik uste Mikelek probatuko dula, Gipuzkoako txapelketan, gero Ibaian, Pasaiko Ibai horretan
larun batean, eta gero igandeko estropada hori itxaso zabalean ere bai, exigentea, eta hor ere bai nik uste dut berak probatuko dula. Oraindik ustaian gaude, eta nik uste dut probaketa hauekin behar direla. Aste gogorra gelditzen zaizkiena Ama Guadalupeko arraunlariei. Nola ikuste duzu San Miguel Liga? Zuen helburuak aldatu dira orain, lehenengo postu eta bigarren postu honekin, San Miguel Liga irabazteko gogo gehiago daukazue, berdin zabiltzate? Gogoak beti dira berdinak. Egia da, orain hurbilago dela, Orion aldik, baina bos estropa egin dira bakarrik oraindik. Oraindik nik uste dut pixka da anekdotikoa ja ikusten ari bakoitzan dagoen, baina asko gelditzen dela, estropa asko gelditzen dira eta mendikan denboraldi bukaerara gauza asko posible dira gertatu. Gero ikusiko da, abuztuan puntutan nahiko berdin bagabiltza, agian helburua bai izango dela, baina orain asteburu bakoitzean bi estropatan alik eta aurreran ibiltzea izango da, eta gero abuztuan edo iraian ikusiko da. Zuk entrenatzaile bezala zen nahiago zu, Kontxa edo San Miguel Liga? Hombre, nik uste dut Kontxa ez. Oraindik arraunlari entzat Kontxa da. Historikoki egia da, ja, Liga San Miguel 12-13 urte, 11. urtea dela, eta oso importante dela, erregultasuna hor dagola, horrek adierazten duna. Bino, nik uste dut Kontxa dela, eta bitan aurrean ibiliko gera, osea, aukera egongo da. Igual bietan, biak irabaztea gaizki. Eskatzeagatik bada. Bai, eta sentsazioak, garrantzitsuena da, sentsazioak onak diela, eta ikusten dela Hondarribia erregularra estropada guztietan. 5. postua Bartzelonan, 2. lehenengoa, eta 2. Beti egon daiteke bajoien bat, baina badirudi fuerte zabiltzatela, oso fuerte. Bai, asteburu honetan batez ere, aurreko asteburuan ja ondo ibili ginen, baina asteburu honetan batez ere kanpoan ginenak estropa ikusten eta esaten genuen ontzia joten zela tiro baten moduan. Ikusten genuen oso azkar juten zela, arraunketa oso honekin, eta fisikoki ondo ibiltzen iristen bagera abuztura eta iraiera, nik uste dut aurrean egoteko eukiko dugula. Uste dut fisikoki oraindik puntu bat hogoteko aukera dugula eta gorago egiteko aukera dugula, eta nik uste dut ondo iritsiko garela. Arraunketa mantentzia gaita garrantzitsua izango da, eta hori egiten dugun bitartean nik uste dut aurrean ibiliko garela. Ni gutxiak ide arraunari buruz, baina ni nabaritzen nuen arraunlariak barruan disfrutatzen zutela eta ondo ari zirala arraunean, gustura zebiltzetela. Bai, eta suelto, ikusten da arraunketa oso polita eta erosoa eta kostaga gabe ematen zuen kanpotikan oso erra eskuten ziela, eta horrek esan nahi du ja 5. estropada eta gero solturari nabaritzen dela, beraiek gustura daude, ja serie motxak egiten, serie horiek puntu bat ematen dizute eta blokeak gina dago, eta gila da bat sartzen edo bestia sartzen ikusten dela botian aurrera juten dela oso azkar. Hasieratik konstante izan zen. Segundo gutxi batzuengatik, baina beti aurrean izan da Hondarribia, bai lehenengo larunbateko estropadan, bai 2. igandeko estropadan, baina beti aurrenen artean, ohorezko txandan, baina beti lehenengo 2. postuetatik ez da getxi. Sentsazio horiek nik uste dut oso onak eta garrantzitsuak izan behar dutela ligaren bilakaerarako, ez? Bai, psikologikoki larunbateko bandera eta atzoko emaitza hori, kriston bultzakada dela eta laguntzen dizula, ez? Orain arte oso ondo nik kanpotik ikusten dudana, oso ondo daude, psikologikoki, fizikoki, eta giro ezin hobea, baina beti laguntzen dula, ez? Eta erakuste duten ambizioagatik, ez? Gehiago nahi dutela. Gehiago nahi, behintzat gure lana egin da gustura galditzea. Gero, estropa batean eguneko nuna ematen badezu eta irabazten bazaituzte hobeak direlako, zuk alduzun egin duzu eta listo. Baina ateratzen bazera estropa batetik ez duzula ondo arraun egin eta beti gelditzen zera hor puntu batekin
ez dagoela guztiz gustora. Beren jarraitzen badugu eta lortzen badugu gustora arraun egitea, nik uste behintzat gurekin gustora ongo garela. Bueno, sorte hon bi hoi, eskerrik asko etortzagatik, eta beste bandera bat bi ekartzen dituzuen aste honetan, eta Hondarribiabek estrenatzen bada beste kategorian, eta beste agur bat egiten badugu Hondarribin. Eta hau izan da dena Ziabogaren bigarren saioa, eta hurrengo astera arte.